Bueno, Donosti, amaitzen jungo gara. Bordua ya amaitzen dugu, eh? Bordua ya iristeko da. Tengo un memoria pixka freskatuko dugu, amaituko dugu linda barena bestiarekin. Dena danzan ikusi nahi zaitu zet, ez dakit koreografoa kortikan da biltzan edo. Baina azkeneko aldiz eibarko dugu linda barena bestia. Linda baren dantza. Ja kapaia jotzen ari bila eta. Zaituzte toso gogotxo ikusten, eh?